Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa Telebistara, martxoak 6 dugu gaurkoan, astelena, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Maria, nola joan da asteburua? Arratsaldeon Larraitz, ba, oso ongi, motza, ezta? Beti ba. Komentatzen dugu motzegia izaten dela asteburua, egun ba. Gehiago beharko genituzkela, ezta? Ba, bai, baina hauxe da tokatzen zaigun, beraz. Hori da, zara kexatu beharrera. Claro, hasta ongi hasiko dugu, ezta? Oso ongi, gaurkoan gainera bi elkarrizketa tokatu zaizkizu zuri, ez da? Konta iguzu zein etorriko den gaurkoan Xaloara. Gaurkoan, lehenik eta behin kirol kontuak izanen ditugu, astelenero bezala horretarako. Berriozarko Jaialaiz Estapunta Eskolatik Eneko Gamarra izanen dugu, bera jokalaria eta irakaslea da, eta bueno, badirudi hemen Berriozarren eskola honek baduela arrakasta. Beraz, Iruñerri osan ustut bi eskola daudela, eta bueno, hortxe badute nahiko dinamika eta gustora dabiltza. Eta beste alde batetik gaurkoan Patxi Urrutiarekin gaurkotasunaren inguruko hainbat gai landuko ditugu, nazioarteko politika eta baita hemen Nafarrari begira hainbat kontu baitugu beti bezala politikan, beraz hau ere oso interesgarri. Oso ongi, bigai nahiko ezberdin, baina kirolekin jarraituko dugu ere, jokoz mintzo atalean, astelenero bezala, futbola, Burlades eta Pamplonaren arteko norgehiagoka. Jarraian martxoak 6ak utzitako efemeride batzuk. 1826. Urtean Mexikoko armadak El Alamo gotorleku estatu batuarra indarrez hartu zuen. Bertan 200 estatu batuar eta 600 mexikar hil ziren gaur bezalako egunean. Eta 1889, Bayer konpainiak aspirina, iragarki zaharra irudian daukagu, erregistratu zuen gaur bezalako egunean martxoaren 6an. Efemerideen ondotik goazen Aitziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak aztertzera. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko martxoak 6. Egun honek utzi dizkigun lerroburuak. Albistekin hasteko aktualitate politikoan, gaur astelena bildu dira lehenengoz, Akitania, Euskadi, Nafarroa, Euroeskualdea Bordelen, 2016ko egitasmoen balantzea egin eta 2017rakoak onartuko dituzte bertan. Eta politika kontuekin jarraituz, Sortuk, Nafarroako zuzendaritza berrituko du. Gaurtik martxoaren 28ra iraunen duen hautagaitza aurkezpena eta bozketa prozesuaren ostean aurkeztuko du Sortuk bere Nafarroako zuzendaritza berritua. Eta gaur goizean, goiz ezbehar baten berri izan dugu bi pertsona larri zauritu dira, bat oso larri Atarrabian, azpi estazioan elektrokutatuta abarkatu. Antza denez, kableak lapurtzen ari zirenean gertatu da ezbeharra. Eta Iruñako udala, Txantreako hegoaldeko parkea diseinatzeko bost proiektu hautatu ditu. Bertzalde hezkuntzan ikaslea bertzaleak Ego Euskal Herriko ikasleak deitu dituzte martxoaren 23an LOMCEren aurka kaleak hartzeko sistemari aurre egin lelopean. Eta albistekin jarraituz, futbolean Osasunak 5-2 galdu du Las Palmasen aurka izandako norgehiagokan. Ere olioa eta kontserbak eskuratzeko kanpaina berria abiatu du Herrigorak. Eta albisteekin bukatzeko, Nafarroako bertsolari txapelketako final aurrekoak egina gaude. Osatu da beraz, txapelketako final aurrekoetan arituko diren 18 bertsolarien zerrenda. Eskerrik asko Aitziber iturria, orain prentsa irakurketarekin jarraituko dugu gure gaurko saioa, ezta? Ze egunkarirekin galdetzen dizut, baina badakit Diario de Navarrarekin hasiko zarela, ezta? Hori, Maria. Ikus dezagun zen eloka azala dakarren gaurko Diario de Navarrak. Lerroburu nagusiari dagokionez basurde eta untxiek eragindako kalteak nabarmen handitu dira laborantzan. Aurreko urtean nekazariek 2.616 hektarea kaltetu zenbatu zituzten.
Bestalde, gaurkoan argazki nagusian, nola ez astelenero bezala osasuna dugu eta ez dugu albiste onik, izan ere bigarren mailara zuzenean. Las Palmas 5, Osasuna 2. Partidua nahiko ongi hasi zen, izan ere Osasuna irabazten hasi zen deskantsua baino lehenago, baina ondoren, galdu egin zuen 5-2 hortxe diare Navarran aipatzen diguten moduan, lehen mailan gelditzeko 13 puntura daude, eta oraingoz 18 partidu irabazi gabe daude. Argazki nagusian, Berenguer jokalaria daukagu, traumatismo bat izan zuen, eta hori dela eta ospitalera eraman zuten, baina ongi dagoela aipatzen dute. Eta bukatzeko beste bi albiste, batetik familia bereko 12 pertsona hartatu dituzte, intoxikazioagatik, gaizki egoera txarren zeuden elikagaiak jateagatik, eta kultura kontua, zinemagintza zehazki, gaur hasiko da Punta de Vista jaialdia. Guazen aurrera Diario de Noticias egunkariaren azalarekin. Goikaldeko lerroburu nagusian, Nafarroako ospitaleguneak 20 mediku kontratatuko ditu aurten, eskaera gehien dituzten espezialitateetarako. Errehabilitazio kardiakoa berreskuratuko da, ospitalaz aparteko farmazia bulego berria egongo da ere, eta bikakotx 7 milioi bideratuko ditu Virgen del Camino zelakoaren ebakuntza geletara. Gai hau guztiz utzi gabe, berri honen arira, ospitaleko guneko gerente den Antonio Merino Díaz de Zeriori, elkarrizketa egin dio Diario de Noticiasek, eta azalean jasotzen diren adierazpen horietan, gure ardurarik nagusiena itxarote zerrenda ahalik eta gehien murriztea da. Elkarrizketa osoa barnekaldean. Azaleko irudi nagusian, Osasuna protagonista, astelenero bezala, eta berri honik ere ez dakar gaurkoan, Sirigu atezaina ageri da, Unai García Gorritxoa konsolatzen saiatzen, Las Palmasen hirugarren gola suposatu zuen, autogol arraroa eta gero. Nokeaturik dio lerroburuak, Osasunak 5-2 galdu zuen, atsedenaldira irabazten joan eta gero gainera, eta gaurkoan egoera txarragoan dago Osasuna. Kontu gehiago ere gaurko azalean, kontu pila bat ageri dira gaurko azalean, lerroburuaren azpian, azalaren ezkerraldean, parlamentua Caja Navarrako akteetara heltzea ekiditu nahi du UPN-ek. Parlamentariak informaziora heltzea ekiditu eta muga dezatela eskatu diete zerbitzu juridikoei. Berri honen azpian, hirugarren Galar Trail ospatu da, hotzaren eta lokatzaren gainetik. 343 lasterkari aritu ziren, 18 kilometro luzeko mendi lasterketa gogor honetan, irudian ageri dira horietako batzuk. Eta azalaren goikaldean, fondo horiz, beste bi berri amaitzeko, ezkerraldean, Estok Pamplona azokaren berri ematen digute, 20.000 pertsona inguru gerturatu dira, aurtengo 4 eguneko azokara ganga baten bila. Eta eskuinaldean Larraitzuk aipatutako beste berri bat ere notizia zen, poliziaren furgoneta eta ambulantzia ageri zaizkigu, atzo Sanduzelain, familia bereko 17 pertsona intoxikatu baitziren urtebetetze baten ospakizunean. Eta bestelako kontua, gaurko garegunkariko azalari dagokionez, lerroburu nagusian Frantza dugu protagonista nagusi, Fillon desafiatzaile batek geroz eta ahulagoa den apostu bat mantentzen du. Frantziar eskuinaren hautagaiari milaka pertsonek babesa eskaini zioten, baina hala eta guztiz ere gehiago dira aldentzeko eskatzen duten ahotsak. Beste lerroburu batean, gaurkoan, tortura jasan duten biktimek lakra honek sortu dituen ondorioak aztertzeko eta ikertzeko eskaera egin dute. Eta bukatzeko gaurko argazki protagonista, kirola dugu eta berdintasuna, izan ere aldarrikapena kirolaren bidez, hortxe ikusi dezakegu Donostian ospatu zen lilatoia, 6.000 emakumeek parte hartu zuten 28. lilatoi honetan, eta emakumearen eremua aldarrikatu zuten besteak beste. Eta Euskal Herria Irratiko agerkaria bukatzeko,
Goikaldean Nafarroa lur anitza transfobiarik ez lelopean ehunka lagun atera ziren kalera larun batean E28ko plataformak deitua. Irudiak hortxe dauzkagu ikusgai. Osatu dira dagoeneko Nafarroako bertsolari txapelketako final aurrekoak. Xavier Maia nagusitu da Uharten eta Julen Zelaieta larun batean Iruritan jokatutakoan. Irudiak ikusgai hortxe online agerkarian. Eta bukatzeko martxoaren 8ko mobilizaziora joateko deia zabaldu du Iruñeko udalak. Iruña molde femeninoan argazki lehiaketaren sari banaketa eginen dute bihar Kondestablei jauregian arratsaldeko 7:30. Eta hauxe dugu martxoak 6 asteleneko geure agenda. Genero eta berdintasunari buruzko tailerra berdintasunezko ipuin kontalaria gaur martxoak 6 astelena arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean. Aurrentzako dantza tailerra dantza eta urtaroak oraingoan negua landuko dute gaur arratsaldeko 6:30etan Arrosariako Zibiboxean. 4 eta 8 urte bitarteko aurrei zuzendutako ekimena izanen da Agurtzane Perez, fuera del eje danza taldeko irakaslearen eskutik. Musink zikloaren barne Afrika de Beat, vida y música de los Wagogo de Tanzania, dokumentala ikusteko aukera gaur arratsaldeko 7:30etan Kondestable jauregiko Zibiboxean. Edurne Zuriren sorgina desegiten zer dago sorgin eizaren atzean gaur arratsaldeko 8:00etan Zaldiko Maldiko elkartean irudian daukagun Amaia Nausiaren eskutik. Instantes Zurine Koronadoren erakusketa gaur bertan hasiko da eta hilabete bukaerar arte, 30 arte, Arrosariako Zibiboxean ikusgai egonen da erakusketa. Eta Punto de Vista Nafarroako Zinema Dokumentaleko Nazioarteko Jaialdiaren 11. Edizioa gaur bertan hasi eta martxoaren 11 arte ospatuko da Baluarten. Lehenbiziko aldiz gainera, antzerki dokumental formako aperitifa izango dugu Gaiarre antzokian. Cuerpos diversos askotariko gorputzak erakusketa gaur hasita martxoaren 6tik 10 arte Nafarroako Unibertsitate Publikoko Atondoan ikusgai egonen da Nazioarteko Emakumearen egunaren harira. Javier Egilluzen pintura erakusketa Zitadelako Bolborategian martxoaren 19 arte ikusgai. Udalerrietako albiste nagusienak gaurkoan Larraitzen eskutik. Martxoak 6 dugu astelenei ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko udalak Txantreako hegoaldeko parkea diseinatzeko 5 proiektu hautatu ditu prozesu partizipatibaren bigarren fasean aurkeztu eta ekarpenekin osatzeko. 11 proposamen aurkeztu ziren Txantrea auzo hegoaldetik itxiko duen 100.000 metro karratuko gune bat diseinatzeko ideia lehiaketarako. Eta kultura kontuekin aurrera jarraitu, Iruñeko udalak udaberrirako Zibibox sarean eskaintzen dituen 242 ikastaro eta lantegietan eta 43 bisita gidatuetan izena emateko epea astelenean zabalik egonen da. Interesadunek 010-ean eman dezakete izena, irubebikoitza.pamplona.eskultura.es webgunean edo aurrez aurre 7 udal zentroetan. Martxoak 3 hasi zen 2017ko Sanferminetako kartel lehiaketara lanak aurkezteko epea eta apirilaren 5ean amaituko da. Iaz bezala, epaimaiak 8 finalista aukeratuko ditu aurkeztutakoen artean eta irabazlea herri bozkak eta bidez hautatuko da. Joseba Siron Iruñeko alkatea bestalde Roberta Lajos Mexikoko enbaxadorearekin izan zen bien arteko hartu emana izan zen. Eta bestalde gaurko hitzordu batekin aurrera jarraitu, zipuin tailerra izanen da gaur Iturramako Zibiboxean berdintasuna lantzeko, arratsaldeko 6etatik aurrera 6 eta 8 urte bitarteko umeei zuzendua.
Bestelako gaiekin aurrera jarraituz, kooperazio garapen plan zuzendaritza burutzeko deialdia egin du Iruñeko udalak, plan estrategikoak 30.250 euro izanen ditu. Eta bukatzeko, udalak kontratatzen dituen enpresen lan baldintza eta ingurumen ezaugarriak bermatzeko foro bat sortu egin du, gaur bilduko dira foro honetan lehen aldiz. Iruña alde batera utzita joan gaitezen lehenik eta behin astelenero bezala Antxoain aldera. Hitzaldia izanen da gaurkoan, zoru klausulak hipoteka gastuak erreklamatzen aldut, hizlaria Begoña Alfaro abokatua izanen da, eta hitzordua gaur bertan arratsaldeko 7etan kulturgunean. Antxoain alde batera utzita joan gaitezen Aranguren aldera. Inkesta bat eginen dute Ibarreko biztanleen artean, datozen egunotan udala kontrataturiko pertsonak Ibarreko hainbat etxetara joango dira behar bezala identifikatuta inkesta bat egiteko. Tokiko agenda 21 udalerrian ezartzeko egiten ari diren azterlanaren barruko ekimena izango da. Eta Arangurenekin aurrera jarraituz, deialdi administrari ofizializateko lanpostua aldi baterako kontratuarekin eta oposizio lehiakita bidez, betetzeko izan gaien zerrenda eratzeko zerrenda udal web orrialdean argitaratu dute. Eta bukatzeko astelenero bezala joan gaitezen Barainein aldera, Lakuaren parkeko prozesu parte hartzaileari dagokionez argazki rallya antolatu dute, proposamenak bialtzeko epea martxoaren 10ean amaituko da. Jasotako proposamen guztiekin erakusketa bat antolatuko da kulturetxeko pasabideetan martxoaren 13tik 17ra. Eta kirolkontuekin aurrera jarraituz, bigarren kirolaren eta jarduera fisikoaren foroa ospatu eginen dute, martxoaren 16an arratsaldeko 7etatik 9etara Barainengo udaletxean. Eta bestalde, udalak jakinarazten dizue argitara eman dituela jada kulturarloaren bidez urtero antolatu ohi duen 2017ko herriko festak iragartzeko kartel lehiaketa. Bi modalitate izanen dira aurrak eta helduak eta epea irekita egonen da 2017ko apirilaren 28a bitartean. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Martxoak 6 astelena zerua odeitsu agertu zaigu gaur Iruñerrian goizean batez ere mendebalde eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da bolada gogorragoekin tarteka eta temperatura maksimoak nahiko igoko dira 16 gradutan kokatuz eguneko altuenak. Goizean zeru odeitsua egongo da baztanaldean ere eta euria egingo du. Ipar-mendebaldeko haizea nagusituko da eta temperatura maksimoak pixkat igoko dira 11 gradutan kokatuz altuenak eta 6 gradutan eguneko baxuenak. Biharko egunari begiratuta Iruñerrian tarteka hodeiak ipar-mendebaldeko haizea goizetik aurrera eta temperaturen jeitsiera nabaria. Zerua tarteka hodeitsu egongo da baztanaldean ere, baliteke han-hemenka eta noizbehinka euria egitea eta temperaturak behera egingo du 9 gradutako maksimak utzita. Nafarroari begiratuta, fronte batek euria ekarriko digu egunaren lehen partean batez ere, arratsaldean aldiz zenbait tokitan atertzera egingo du eta hainbat ostarte zabal daitezke. Zenbait tokitan ordea, ekialderuntz bereziki oraindik hodeiak trinkoak izango dira eta txantxaren bat edo beste bota dezake. Temperaturak gora egingo du gaur, beroenak 16 eta 18 gradukoak izanik. Saioaren lehenengo atala eta gero, goazen orain elkarrizketen tartea irekitzera, ez da larraitz? Hori da, Maria, gaurkoan astelena izan da, lehenik eta behin kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, Berrezarren zestapunta eskola daukate jaialai izenekoa, bertako irakasle eta jokalari batekin egoteko aukera izanen dugu, Eneko Gamarrarekin eta eskola honen xehetasun guztiak emanen dizkugu. Eta bestalde batetik politika kontuak izanen ditugu mintzagai, gaurkotasunean dauden gaiak landuko ditugu gaurkoan Patxi Urrutiarekin. Bukatzeko futbola jokoz mintzo atal horretan, asteburu honetan jokatutako Burlades eta Pamplona taldeen arteko norgehiagokarekin.